nola jokatu zuen, baina gaur behintzat ez zen azaltzen, ez amaikakoan ez da ulkian ere Vincent. Joseba Xabi harrituta. Erabat harrituta da. Bai. Alaxe da, harrituta, eta bueno, batez ere ikusita Lanzaroteren aurkako partiduaren ostean jaso zituen nolabaiteko oniritzi, eta bestelakoak izan ere, askok foroetan eta aipatu zuten, Vincentek berak hartu zuela mendean bakarrik Lanzarote, sekulako partidua eginaz, baina Manis Mandiolak egun hartan ere utzi zituen pare bat hitzezko perla, eta garbi esan zuen, ez ahazteko Lanzarote 3. mailako taldea dela, eurak 2. B mailan daudela, eta gau oparo bat edozeinek izan dezakela. Beraz, ez dakit nik Manis Mandiola, Vicent Wailen arteko konexioak, zubilarno horretan batzuetan estaldura batzuk izaten ote dituen. Iruditzen zait horre itzalak eta argiak itzalak iruditzen zait Xabin harridurarako, ez du ulertzen ondik zergatik ez dagoen azkenean eguneroko lanak ematen duela. Bertan izan itzen partida ura ikusten Lanzaroteren aurka, eta bigarren B maila da hau. Vincenten kalidad ikusita batez ere nola zegoen, nola hasi duen aurtengo denboraldia, iaz komunikazio arazoa handiak izan zituen eta bar, harrituta, gero entrenatzailea jakingo du, egunero entrenatzen dute eta bar, Juanan, edizuna, baina kalidadez bintzat. Egunerokoa balio dut. Bai. Hemen egun batean zer egiten da, ez du ezertarrako balio. Egunerokoa balio dut, egunero espalino maila ematen, egunero espalino du erakutsi jarduna, logikoa da minean sakotea. Bai. Baino beto daki aulkian dagoenak, ez dut uste aulkian dagoenak bere aurkez zer egingo denik. Horregatik galdetu dugu hasi aurretik, ez genuen pentsatzen min hartuta egongo zenik, bazpare, harrigarria izan delako niretzako, noski. Juanan arraina garentzat ezain beste. Ez da bate. Ez beti kontuan hartzen da olako gauzatan eta bat-ematek eta ikusi genuen gaina hemen Bilbaonetik ginen aurkare jokatzu zuenean, 2 gauza egin zituen. Oso ondo iritsi zen gora eta bar. Baina ez dauka kontinua, bere jokoan ikusi detena, gero eguneroko lan lehion da gora bera hundiak eta... Hori egia da, bestela etzen hemen egongo, Ilunaldi hundiak ditu, ez? Eta irutzet aldortatik ezin dela olako bat atera zelaira. Olako bat ateratzen duzu, balai daukan erabakitzen duzunean. Horrek ez erabakitzen zen gola egiten duzunean, goleko jo, 3 lau egiten. Aukera eta lehenengo gola Jon Altunak nola ez. Ederki atera du falta Arroyok ezkerrez, alare atzeko lerro horretan huts handia egin dute. Ez da posible aurrelari batek, jokalari batek horrela, erremate egitea buruz. Eta nola ez, lehenengo gola sartu du aurtengo demoraldian ligan ipuruan, Jon Altuna Ibarrakoak kopan Lanzaroteri 2 sartu zizkion biak buruz, joan zen astean Mendizorrotzan ere gola sartu zuen, eta orain beste bat, 2. ligan guztira 4 daramatza Jon Altunak, nola ez, errematea erreixa izan da, baina horregon behar da, beti bea egoten da, begira, oso bakarrik alare. Bai, oso. Iruditzen ez dela atekaldea, ez? Nola da hartuko da egin behar du, atzelari pixka bat atzera egin behar du. Eta gutxiago, tartea handia zegoen, tarte horretan atzelariak irutzea, zera pentsatzu dutela, atesaina aterako zela bere bizkarra babesteko, eta hor betikoa sartu da. Bai, Altuna. Betikoa sartu da, eta betikoak aukera bat hobeste galdu egiten du, teku gaina esmatzen. Baina, holako, eta jamanez, Jaz 16 sartu zituen ligan. Aurten dagoeneko 2, joan zen astean, Mendizorrotzan lehenengoa, gaur 2. Baina kopan ere beste 2 sartu zituen, kopako lehenengo gola berak egindako erremate baten ondorioz iritsi zen. Ze garrantzitsua den Jon Altuna talde honetan Eibarren. Bai. Eta gero ze garrantzitsua den baloi onak ipintzen. Arroyok erakutsi zigun, Bai aurreko demoraldian ikusi genuen, Mendizorrotzan. Eta bai hemen Atletiken aurkako partiduan, baita ere erakutsi zigun, ez? Hotza da, bere jokoan hotza da, baina eskerra... Bai, eskerra oso nauka. Iaz Lugon, ibi zen, Lugotik fitxatu du Eibarrek. Eta bai, bat eta huts, Eibar aurretik. Lehenengo aldiz ipuruan aurtengo denboraldian. Joan zen astean Mendizorrotzan ere aurreratu egin zen. Azkenean Alabesek buelta mantzion partidari. Ez omen dago jokoz kanpo, erasoan Lemoa, jokaldi egin aian, azkenean spin gurutzatu da.
Eta ateko saki aterako du Eibarrek. Makali ibili da. Ondo egin dio lehenengoan eskin, baina gero ja egin duenean erdiratu egin behartzen, Oiarruti bertatik. Gero ja bigarrengoan zei ondo gelditu baloia eta zer zen, baina jokaldi ona, seginda jokalari bat beti lehenengo aldian hor ikusten da horratzen jokatzen, beti izan da goian eskerregale baina goian jokatu duena. Gaur atzelari bezala. Gaur igual aurten ari da entrenatzen du berriakin, igual ari da hor jokatu du, ez? Baina berak orain arte gazte mailatan eta egon zen realean gazte mailatan eta Bingenekin batera jokatzen zuen baita ere. Eta beti aurretik, lehen urtean ikusi genuen baita ere aurretik, Lemoan jokatzen, ez eta Atletiken jokalari izan Lemoan egon zen. Eta hon ja uste ez dela Atletiken jokalari Lemoan jokalari dago. Hor irudietan, Lemoako entrenatzaile ikusi dugu. Iaz, Larrazabalek utzitako lekua aurten hartu duena. Lemoa atzera, azkenean baloi atezainari eman diote Alkaldek atera du, urrundu du. Espinek moztu du buruz, falta eginez, Enrique Ortiz Blanco epaiaren ustez. Ondo hau Antonio Rojas Lemoako jokalariak goitik eta referentziona. Normalean horre askotan taldeak egiten dutena Ordozo bezalako jokalari bat okita txikiagoa ipini hor bere atzetik aprobetxatzeko berak guztitun lekuak edo berak ikutzitun baloiak hemen alderantziz da, ez? Rojas da bizka baloi hori bila jotin dena. Bai, gaur goitik behintzat talde arriskutsua da Lemoa, batez ere jokalari garaiak dituelako, Goian Orbegozo, Antonio Rojas eta zer esanik ez, orain Markel Roblesekin. Bingen, egin diote Bingeni, aurreko falta bat ari da eskatzen Eibar, epaiak ez du horrelakorik ikusi, Arregi iritsiko da, Arregi gurutzatu da, lo hartu du Arregik, Orbegozoko sondo kendu dio baloia. Azpeitiarrari joan egintzaio azkenean, atiko sakea Eibarren alde. Borra askarra batzelariak ezin du baloia hain errezutzi lapurtzen, hor beste askarra ibili behar da gauza guztietan. Eta hor aurreko jokaldia, falta argia. Txartel hori atera dio bai. Zein izan da, Lemoako... Samuel Piete. Samuel Pieteri. Belgikarra. Ilabete gutxi daramatza Lemoan, baina badu nortasuna eta amaikakoan ere eragina izaten ari da. Gaurkoan lan nahikoa gaitza, egokitu zaio, Arroioren tximistak nolabaitik geldiarazi beharko baititu, baina aurreko demoraldian Lamuelan aritutako jokalariak, eskarmentu faltagatik ez da izango. Gogor egiten die, bai erdilariei bronka, atezainari ere pare bat aldiz esan dio, lasai egiteko, atetik sakeak eta burua erabiltzeko, beraz aldagelan indarra hartzen ari den jokalaria Samuel Piete, Belgikatik, edo Belgikarra, Lamuelatik etorritako jokalaria. Jon Altuna erasoan Eibar, eskuinetik. Mainzekin jokatu du honek atzera egin beharko du, erdira egin du. Gorrosekin jokatu, azkenean baloia Arruabarren eritsi zaio, Tolosaren jaurtiketa, arriskua handia zeraman jaurtiketa horrek, bote aurrean egin dielako atezainari, Alkaldek atera du. Ondo prestatu jaurtiketa, lehenengoan ez du asmatu kontrolean, baina bigarrengo kontrola ona izan da, jaurtiketa pera ere bai. Atezaina ondo, baloi hori... Etzen erresa. Bai, aurrean metrotxoa lehenago botetxoa egiten diolako, eta abiadura handia hartzen du gainera, eta ondo egin duena da botatzea baloia, kanpora aldea, botatzea baloia, zergatik eusten aste balima da, oso arriskutsua da. Ikusten dena bi taldeak joko berdina egiten dela. Erasoan, Lemoarea barruan, lurrera joan da Markel Robles, ez da ezer gertatu Eibarrek arriskua urrundu, baloia atera egin du, Alkalderentzat baloia, larri baino baloia ateratzea lortu du, Espinek moztu du zelai erdian. Txiki Lonbraina, Jon Altuna, solaun bere gainean, egalera eraman du Jon Altunak. Ea zer egiten duen Mainzek. Buru altxatu azkenean atzean utzi du Txiki Lonbraina, Ros. Ezkerrean, baloi eske, Arroioren erdikak eta berriro ona, Altunak berriz ere barruan ipini du, nahiko lan atzelarientzat, azkenean baloia kornerera bota dute, berriro baloi osona sartu du Arroiok.
hor gainera area barnek alde horretan lokatz pixkat bezala sortu da, eta horrek apur bat jokoa moten du, eta ez dakit, uste baino buru uste gehiago emango ezote dizkien lemoakoei. Entrenatzaileak eixu da egoera horrekin.